Amerikako aurkikuntza. Mila laurehun eta laurogeita hamabira arte, mendebaldera gehiago nabigatuz, mundua monstruoz betetako amildegian bukatzen zela pentsatzen zuten. Hala ere, Kolon, Huelbako Palos de la Fronterako portutik itsasoratu egin zen. Mila laurehun eta laurogeita hamabiko abuztuaren hiruan. Aste bat beranduago, Kanaresetara llegatu zen eta lizio haizeak aprobetsatuz, mendebalderako norabidea hartu zuen. Panahani irlara ailegatu zen urriaren amabian. Urrengo egunetan, eskaini zituen esploratzen gaurko Kubako lurraldetan, Haitia eta beste uarte karibetar batzuetara iritziz. La Española uartetik Espainiara itzuli zen. 1893ko martxoaren lauan Lisboako portuan sartzen. Bigarren bidaia, Kadizetik hasi zen. 1893ko irailaren 25ean. Martinika uartera llegatuz azaroaren 3an. Handik, Puerto Ricora pasatu zen, azaroaren 27aren gauean, Espainiara itzuliz. Hemen, La Isabela hiria sortu zuen, Kastelako erreginaren omenez eta handik Kubarantz, eta Jamaikaran joan zen, Espainiara 1896ko martxoaren 10ean iritziz. Hirugarren bidaia, Amerikako norabide hartu zuen 1898ko maiatzaren 30ean. Kabo Berdeko uartean gelditu egin zen. Eta hemendik Trinidad eta Tobago uartera iritsi zen ekainaren 31ean. Mugitu egin zen gaurko kontinenteko Venezuelako paria golkorainoko kostaldean. Orinoko ibaiko bokalea aurkituz. Beranduago, Granada irlara pasatu zen, eta La Española uartera itzuliz bere gobernu txarraren kontra hango biztanle kontenta gaitzen altxamenduari aurre egin behar izan zion. Ameriketatik iritsi ziren berriek erregeak artegatzen zituztenez, Francisco de Bobadilla justizia administratzaile bezala bidaltzea erabaki zuten. Kolon, 1500aren amaieran atxiloturik itzultzen da Espainiara. Karguak altxatuta eta privilegioak onartuta, Kolonek laugarren eta azken bidaia egin zuen. Kadizetik abiatzen da, 1502ko maiatzaren 11ean. Karibeko uarterantz Honduras, Puerto Rico, Amerikako mendebaldeko kostaldean abiatuz. Handik, Kubarantz eta La Española uarterantz abiatuz. Espainiako peninsulara itzultzen da 1504ko azaroaren 7ean. Cristóbal Colón, 1506ko maiatzaren 20ean hil egin zen, Asiara llegatu egin zela pentsatzen. Almiranteak ez zuen inoiz jakin kontinente berri bat aurkitu egin zuela, Amerika.